Julen Ibarrola. E, Julenek ditu kargu asko, besteak beste Urbideko presidentea, baina gaur hitz egingo dugu beste gai bati buruz. Ze ardura berri bat hartu du, eta bueno, ardura garrantzitsua da gainera, Araba ez dugu esan nahi Urbidekoa ez denik garrantzitsua, bada, baina badago beste bat ere, orain bere bizkarren hartu duena dela akiko presidentea. Eta orain hitz egingo dugu berarekin horri buruz. Bueno, Julen, sorionak, lehenik eta behin, Mila esker. ez dakiz zelan hartu duzun ardura berri hau. Bueno, ardura hau ezaguna da eta gustora hartzen dut. Mhm. Vale, hasiko gara, aipatu duzu ezaguna dela, ez? Berez izan zara eta zara Izoriako administrazio batzarreko presidentea, eta hortik ere hasi zinen duela urtebete edo haken Arabako kontsejuen elkartean laguntzen, ezta? Bai, ni beti izan naiz elkartearen zerbitzuen beharra izan dut, eta orain nago hor pizkat laguntzeko moduan, eta hori, hautaketa zelan egiten da, administrazio batzarretan urte amaieran hauteskundeak izan ziren, hor berritu egin dira karguak, eta haken, kontsejuen elkartean bai, hor daude kontseju gehienak, Araban 323 bat daude, ia gehienak haken daude, eta hor buruan egoteko zerrendak aurkeztu ahal daitezke erabakitzeko zein dagoen buruan. Eta egin genuen zerrenda bat, eta bakarra izan da, eta handikan hemen gaude. Mhm. Bueno, eta berez, zuri proposatu zizuten, ez, nolabait zerrendaburu izateko, baina ez da bakarrik Izoriakoa bat, baizik eta Arabako administrazio batzar anitzeko jendea dago, ezta? Bai, lau sartzen dira zerrenda horretan, eta saiatu ginen leku guztietakoa sartzen. Eta hor banatu egin dira karguak buruan eta idazkari moduan, eta baina kontua da guztion artean guztia egiten dela kontsejuan egiten dugun moduan, ze administrazio batzarretan horretan ohituta gaude, lanak guztion artean egiten, eta horretan saiatuko gara. Mhm. Eta, aipatu dugu, ez, Arabako kontsejuen elkartea, kontsejoak administrazio batzarrak ezinbesteko tresnak dira lurraldeko gobernantzarako, baina gero, Laudion edo Amurrion, ez dakite, Artziniagan, ez dakite berez, nik uste, zenbat administrazio batzar ditugun Araban, eta Aiaraldean ere. Aipatuko diguzu apurtxo bat administrazio batzarren antolakuntza edo eskumenak edo. Nik uste lehenik esan behar dugula administrazio batzarrak holan gobernantza sistemarik demokratikoena izan daitekeela, ze hor boto zuzenaren bitartez herri batzarretan erabaki guztiak hartu egiten dira, eta zeintzuk dira eskumenak. Udaletxe baten antxera, baina urbanismoan ez dugu eskumenik, bai galdera egiten digutela, baina ez dauzkagu zuzenean eskumenak. Zergak ez ditugu kobratzen, tasak bai, baina zergak ez. Así que horrek zesan nahi du, lan asko dauzkagula egiteko, eta baliabide mugatuak. Eta Oso aurriak, esan da. lana bolondresa da, osea, bueno, hautatu kargu publikoak gara, bertan gaudena, baina ez dugu kobratzen lanarengatik, así que hor auzolana eta guztion arteko lana beharrezkoa da. Eskumenak hor zuzenki zeintzuk diren, adibidez, mendikudeak eta oso garrantzitsua dena, gainera Araban 80% publikoa da. Mendi gehiena publikoak dira. Eta hortaz, Maruñotikan, Izoretikan pasa ez gero, mendi gehienak publikoak direla argi dago. Hierria, uraren kudeaketa, estoldeiria, hierria, zentru soziala, jaiak, dan udaletxe batetan, baina guztien artean, asamblea irekian, eta horrela kudeatzen dugu gure ingurumena. Eta hemen aipatu duzu, eskumen asko dituzuela, ez, obra handiak, obra txikiak, jaiak, eta bitarteko oso urriak. Badago alde batetik, udalak ematen duena, ez? Ez dela Bai. ere, bueno, pues, udalak ere ez dauka sekulako dirutza, banatzeko, eta gero, obra handiak edo txikiak egiteko bilatu behar duzu finantzazio, ezta? Hori da, herri txiki batetan, administrazio batzar batetan, adibidez, Maruñok urtean, dauzka diru finko batzuk, iristen zaizkionak, Laudiora edo Artxinia garai bezala, baina igual dira 6.000 euro urtean. Eta horrekin, igual egin behar ditu 300.000 euroko obra bat, kaleak konpontzeko.
Eta zer egiten du? Diru laguntza bilatu. Non edo edonon, udaletxean, foru aldundian, plan foralaren bitartez edo obra txikiak eta Europan bebai bialtzen ditu, ze dago erein programa, eta hor sartzen gara, bombo handi batetan, gainentzeko instituzioekin batera, bai Aiarako kodariarekin, bai udaletxearekin, bai agurainekin, edonorrekin. Eta gure saiakera zein den, ahalik eta ideirik onenak sartzea, hobekien janztea, eta diru portzentairik handiena lortzea, ze guri ez zaigu balio laguntzaren Ehuneko hogeita hamarrak ez du horrekin balio. ez behar dugu 90 edo 100, ahalik eta gehien. Mhm, Eta horrekin gabiltza horrek eramaten digu egunerokoaren gehiena. mhm. Eta hemen aipatu diazu, off the record, akeren lana ezinbestekoa dela, ez? Claro, bai, ze azkenean, udaletxe batetan badauz administratibo profesionalak, dago sekretario interventor edo idazkari hori, daude ingenieriak, arkitektoak, 11 pertsona daude hor lan egiteko. Eta administrazio batzarretan, gaude, herrian gaudenok, igual dago baserritarra, dago fabrikan lan egiten duna, baina horiek dakitena eta ez dute jakin egin behar urbanismoz edo papeleoz. eh, Eta horretarako dago ake. Haken dauzkagu eh, administratibo batzu, ingenieria bebai, arkitektoa, abokatua, sare sozialetan ere aditu bat daukagu gure herrien berri zabaltzeko. Orain dauzkagu zerbitzu berri batzu diena egoitza elektronikoa. Hoiek udaletxean eta orain dan egiten da horrela. Eta izatez, administrazio batzarretan bebai derrigortuta gaude. Eta hori egiteko, baliabideak jarri ditugu. Eta gero, beste gauz bat, azkenengo urtetan ez da diru laguntzik egon artxiboak ordenatzeko eta hori. Eta horretarako daukagu Akitza Merino, lagundu egingo gaituela, herrietan dauden altxorroie, ateratzeko, eta bebai nahi duguna da, hoiek egoitza elektroniko horren bitartez, zabaltzeko, herritarri. Horretarako dagoake, herrian dauzkagun beharrei, erantzuteko, eta batez be, eguneroko horrek guri ez jateko. Mhm. Eta gero aipatu dugu ere, hemen daukazue, haken dauzkazue bi bide, ez? Bata, banaka, ez? Bakoitzak behar duen lana edo laguntza eskaintzea, eta gero bestetik ere behar duzue nolabaiteko ikuspegi orokorra guztien interesak batzeko, ez? Eta hor, suposatzen dut, hurrengo 4 urteetarako, badituzuela erronka estrategiko batzuk administrazio batzarrei dagokien, ezta? Bai, gu ake bezala gaude organismo askotan legeak aldatzeren diren tokietan, eta bebai etortzen zaizkigu beste nonbaitetik olatua bezala berriztagarrien inguruan, eta guk berriztagarrien inguruan adibidez esango genuke, aldatu behar dela egiteko modua. Orain arte, PTSA ez daukagula, guk uste dugu, marko juridiko handi bat behar dela, mugatzeko, enpresak nola etortzen diren gure gana. Ze ezin da izan, egunez egun proiektuak lurrera etortzea, olako marko juridiko baten falta dugularik. Así que horrekin guk uste dugu, hartu behar den norabidea da alde entitate publikoak hartu behar dutela zuzenean horren eh, energia berriztagarrien despliege horren eh, nola egin Bai, behar den esan, gidaritza edo eta nolabaiteko horrela gidaritza. presio hori pizkat kendu herrietatik, eta hor lerro batzuk zuzendu, lurre mankorrak babesteko, ondaria babesteko, legeak ba, betetzen joan daitezen, eta horrela espekulazio hori gelditu ahal izango da. Gupe bai uste dugu, beste arlo batetan, errepideetan adibidez, behar dela beste legeen inguruan interpretazioa ez izatea beti hain Zorrotzak, negatiboa mugatzaile. gurekin adibidez, baserrien zaintza berezi bate behar da, ez beti kontra egiten zaiela dirudi, eta nik uste
bide alternatiba daudela. Dana edo eserrez, beti izan da orain arte, uste dut, bitarteko bideak egon behar direla. Eta bebai gaude, oso eh, kontsejuen araudia, 1985koa da, eta uste dugu beharrezkoa dela berri ateratzea. Horretan daude Araba mailan, eta guk uste dugu orain arte aterako dala, eta nahi duguna da, hori, eh, nola hautaketak nola egiten diren, hobetuko dugu, ze orain arte, kontsejuetan aurkeztu egiten baldin bada pertsonak hautatzen dira, baina pertsona nahiko aurkeztu ez gero, herri guztian dauden biztanleria ezin zaio botorik eman. Eta hori aldatu ingo da, eta guk uste hori oso nadala, hobe dala, dagoen honenari boto eman ahal izatea, aurkezten denari beharren. Dener lan egin behar baldin badugu, buruan hobe honena egotea. Eta baita ere transparentzia erremintak erabiltzea, eta bebai ze zegoen, eh, a ber, mm, ze genuen bebai, gardentasuna, pertsona guztiak hautagai izatea, eta bebai zentsura mozioak egin ahal izango dira, ze normalean herrietan, batzutan, dana lasai juten da normalean. Baina salbuespenak daude, leku guztietan bezala salbuespenak daude. Eta hori, egindako hautaketa ez baldin bada zuzenena izan, herriak erabaki dezake, 4 urte horietan, pertsona aldatzea. Así que hori baliatu egingo du, foru aldaketa horrek, así que guk ontzat ematen dugu, eta espero dugu, ahalik eta bezain pronto izatea, hurrengo hauteskundeetan, Indarrean sartzen. hautatzeko modu hori, berri hori, martxan izateko. Eta, bale, 4 urte horietan ze izango da guretzako garrantzitsuena, kontsejuei bultzada ematea, eta pizka bat nik uste pena merezi duela, edo beharrezkoa dela, ezagutaraztea zer egiten dugun. Ze sarri ikusten dugu udaletxetan esaten dutela, eure bebai bultzatu egin behar dutela, herriari bosa ematea, eta hori gure herrietan aspaldi erabiltzen dugu, eta zeharo gustagarri izaten zaigu geuri, ze aukera bakoitza, egin behar dugun bide gurutze bakoitzean hartu behar dugun norabidea guztion artean hartzen dugu, eta nik uste funtzionatzeko modu hori entitate lokal publiko batetan martxan egotea, pena merezi duela guztiok ezagutzea, ze gurpila asmatu behar dutela dirudi beste batzuek, eta guk gure herrietan badaukagu egiteko modu aparta, eta guri guztion artean ikustea guk uste dugu oso garrantzitsua dela. Ederto, Julen, mil esker, hau guztia saltzeagatik. Espero dugu 4 urte emankorrak izatea, presidente gisa. Eta, bueno, ziurrenik laster deitu beharko zaitugu beste arduraren batekin, izan Izaoren, izan Urbiden, edo haken bertan. Orduan, mil esker gurekin hau guztia partekatzeagatik, eta, bueno, denbora ateratzea guretzat. Oso ondo, mila esker. Mil esker, eta, bueno, gogoratzen dizuet, asteburura begira, badakizuela non begiratu dezakezuen agenda, alde batetik igoko dugula, bueno, gure sare sozialetan asteburuko agenda, eta bestela badakizue, aiaraldea.eus bizitatu dezakezuela, han duzuela, bueno, jarduera osoa, eskualdean egongo diren jarduera guztiak, eta nola ez, egunero gertatzen diren albisteak. Eta besterik gabe, gogoratzen dizuet, hurrengo astean ere berriro ostegunean egongo garela hemen, eta ohikoan bezala ekarriko dugula, herriren baten gaurkotasuna alkatearen bidez, edo bestelako esparru sozial batean gertatutakoa. Eta gehiago luzatu gabe, hurrengo astera arte.